Lantokira joan baino lehen gozaldu beharko nuke. Burua piztuko duan kafesne bero bat, eta komunera joan, erne gaur, hilekoa etorri ote den. A, maite dut ama. E, txikiak hemen daude. Ea oraingo honetan hilekoa etorri zaidan. Erosketak arratzelderako utziko ditut. Hobe dut orain tranquil gozaldu, aparkatu eta gozaldu. Kafesne utza, gerria arinduko dut. Tzema kafeterian topatuko banu edo agian plazatik ateratzen. Ez dut uste baskaria berak egingo duenik. Ez da sekula arraultza bat frikitzeko gauza izan. Esango nioke, historia ez da bukatu, baina ahaztua dut zure lehengoz usaina. Parentesis bat ireki da, duzu, atea zabalik dago. Krisketarik gabe, zure usaina ikasi behar dut, zure aurpegia galduko ez badut. Esango nioke, zatoz, nire hileari lore usaina dario, nire bizitza zure zabelaren truke, nire askatasuna zure ipurdiaren gozoaren truke. Esango nioke, zer moduz, zu bakarrik bizi nahi zenuen bizitza libre famatu hori, orain ere lehengo lepotik burua, nire independentzia zurearen truke. Edo hobe, txikia ikastolan utzi dut oraintze, ikusiko bazenu zeure gerria dantzan, eskuarekin agur egiten didanean, ez duzu horrelako semerik merezi. Aitatasuna ez da gau baten sakila astinduz betiko irabazten den zerbait. Zure meritu bakarra Andrea ez izatea da, baina ez duzu usainik utzi etzean, aitatzo bai, pizka bat tardonta.